deigarriena da, antza denez, etxea zegoen bezala edo eraman zuten. Eraman eta gero, ez dakit zenbat egun eta izango zen, eskutzi bat idazten dio alabari izanez, San Pedro dago orgoien dagoen ermita bat, igandetan bezaltara horra joaten zen. Eta orduan, ara eramaten duen erropa, mesedez bidaltzeko, ez deko erroparik aldatzeko. Eta orduan, ara eramateko erropak. Eta gero beste eskutiz batetan kontatzen da, esaten dio, erderaz esaten dio, ya no puedo aguantar más y te tengo que decir que estos me han sentenciado a muerte. El alcalde de Lemona ha sacado a los del pueblo, pero Francisco Ormaetxe, que es el que tendría que firmar para que me saquen a mí, ese no va a firmar ni por nada. Eta gero urrengo eskutitza uste dut dela, agurra, da esaten dio alabari, ondo portatzeko, eta aitite da Juan Garmendia, Uriguen, Juan Garmendiarekin izateko ona, eta berak esaten dio egiteko, eta ondo portatzeko. Eta gero, lehenengo eskutitzetan ere baita esaten dio, antza denez amak, esaten dio, etxean bakarrik zegoen. Suposatzen dut, beiekin, aberekin, eta, baserriko egoera guztiakin. Eta gure esaten dio, suposatzen da, gero erantzunagatik. Eusura beralduen joan, atzeko baserrira beralduen joan, haiekin egoteko. Eta aitak erantzuten dio, ez duela uste hori komeni denik, eta hobeto itxaroteko eta etxean egoteko, eta egoteko lasai izako desinuziko. Baina ez joateko eusura. Ez dugu esan, baina pentsatzen dut, zure aite alargun esala, eta zure aitila alargun esan, eta zuen amak zenbat urte lehizukiko gan? 7 eman 8.